behintzat ere. Hor da, aurrena. Bigarrena, 8 segundu. 3, 13. 17. 5:22. 6:27. 8:22. 9:26. 10:41. 11. Oindik minutu osatzeko falta dira, 12. Aurreneko minutua 13, oindik osatu gabe, 14. Horretxe osatu da aurreneko minutua, 14. Baditu balekoak. 15. 16. Minutu bat eta 11. 17. Minutu bat eta 17. 18. 19. 20. Eta 30 segundu lanerako Jan Andreo. Hau da. 21. Rekorra izan daiteke. 22. 20 segundu lanerako. 23. 24. 10 segundoren faltan. 25. 26 garrera izan daiteke. Ez da. Hau da. Saioa. 25. Balekoak 26 garrenare. Gertu zan. Baina, entzun duzuen txistua zerbait aurretik. Eta... 25 haze lan hautsi digun.